deslokalizazio hutsa dela, eta beragi daukate eskutan hau bertan bera ustea, eta bestela edonolako irtenbideari gauzatzen ustea. Eta bueno, hori ikusten ari gara ez dela bere planetan dagoena, jarraitu beharreko neurriak ez dira agertzen lehenengo eman ziguten dokumentazioan, eta ikusten dugu hori ez daukatela buruan, eta hori aldarrikatu nahi dugu. Azkenean, 1000 familia gaude hemen sartuta, egoera larri honetan sartuta, eta 1000 familiarentzat bilatu behar dugula egoera egokiren bat. Bai. Ernaitik bat egiten dugu BSH-ko langileek aurrera eramaten ari dituzten mobilizazio eta aldarrikapenekin. Hemen gaude gazteri independentista, izan ere, 1000 familien egoera hitz egiten ari bagara ere, argi dugulako herri oso baten lan etorkizuna hitz egiten ari garela ere.